2016an herritar talde handi batek hizkuntzaren armairutik ateratzeko ariketa egin genuen Lasarte horian. Esan genezake gure herriko plazan jaio zirela Ogiz eta Belarriprest. Kalte txikia egin dio horrek euskarari, ezta? Eta zuei, orduan eta geroztik ere bai Ogiz eta Belarriprest aritu zeaten hori, portaera horretan aritzeak zegin zaituzte. Ahulago ala indartsuago. Egoera gutxituagoan dagoen hizkuntza bat bere onera ekartzeko zenbait baldintza bete behar dira. Bat lege babesa da. Bestea, botere politikoa hizkuntza behar izanen zerbitzura tinko eta koherente aritzea da. Baina bada bat ezinbestekoa, horietaz gain. Eta hori da, hizkuntza komunitateko hiztunak egoeraz kontziente izatea. Esan genezake beraz, izateko nahiak, euskaldun izateko nahiak ekarri gaitula historian zehar honaino. Aurrera egiteko ere, hori ezinbesteko baldintza bat izango da. Euskaraldiak berriz irekitzen dizkigu hizkuntzaren armairuko ateak. Izan ere, gure arteko harremanak euskarara ekartzea, geure buruak osatzeko egin genezaken ariketarik ederrenetakoa da.